Arosteria.info. Arosteria, arosteria, proiektu baten jomuga. Paraje berdeak suntxitzeko, zementuzko armadura. Baiara baten eraldaketa inposatu ezaigu ba. Biztanle bizi duten herrian izaeraren haustura. Gaur, ahotsa.infokoak Elizondora etorriak gira, arostegia eta gero zer, plataformak deituriko manifestaziora. Herritarrek, erabakitzeko eskubidea aldarrikatzen dute. Horregatik, herri galdeketa baten egiteko, sinadura bilketa baten egiten ari dira. Lau urte zehatzerrateko, historia honek 15 urte badauzka, baina batez ere dago, hasieran proiektua zen urbanizazio bat, 250 etxebizitzakoa, hotela, eta gol zelai bat lekaro zen, 350 biztanleko herri batean, eta 250 etxe bizitza berri egiteko, hau da, biztanlea hirukoizteko aukerarekin. 46 lur hektarea birkalifikatuko ziren, pelotazio inmobiliario eta urbanistiko bat da, naiz eta saltzen duten proiektu turistiko bat bezala. Eta zerengatik gaude kontra, uste dugulakoz pelotazio urbanistiko bat dela, krisira ekarri gaiten eredua reproduzitzea krisitik ateratzeko inkoherentzia bat edo astakeri bat dela iduritzen zaigulakoz, eta bai lekaroztarren eta bai baztango egitura bera ere kolokan jarriko lukelakoz aspektu honitzetan. Eta gainera, Nafarroko gobernuak, UPN-ren Nafarroko gobernuak, justo legealde bukatu baino lehen, tesis bat inposatu zuen gai honekin, eta orain, eskatzen duguna da, tesisa geldiaraztea, Nafarroareko gobernu berriari, aldaketaren gobernu amendenari eskatzen diogu tesisa geldiarazteko, eta momentu honetan ikusita dagoen konfliktoa baztango gizartean gai honekin, baztan mailako herri galdeketa bat eskatzen dugu. Eta horretarako, bost herritarrek abiatu zuten sinadura bilketa bat, herri galdeketa bat egin ahal izateko, eta udaletxean duela hiru astetik baztandarrek, baztanen zentsatua dauden, sinatzen ahal dute, eta bueno, espero dugu sinadura biltzekin, ja martxan jartzea prozedimentua herri galdeketa egin ahal izateko. Baztango zentsua 6.058 biztanlekoa da, eta bueno, momentu honetan badakigu ja sinadura biltzeko puntuan daudela, gaur manifata gero zehazten alko dugu ja badauzkagun edo ez sinadurak, gaur ere jende hurbiltzen ari da eta aukera dago sinatzeko, beraz espero dugu ja urrengo astetik aitzinera ja prozedimentuakin aitzinera segitu alizatea. Gero horren ondotik prozedimentua izanen litzateke, bai baztango udalak eta bai batzar nagusiak ere bat egitea kontsulta horrekin, eta gero emango zaio forma juridikoa guzti horri, eta gero ja ondotik herri galdeketaren zehaztea, ez? Nola eginen zen, kampaina, data, eta hori dena.